Vale, hemen gatoz berriz ere. Vale, hemen zer dugu? Erregea ezin dela mugitu, orduan ezin du ere alfila jan, ez ba, eta peoia defenditua daudelako. Beraz, zer beharko genduke, alfilarekin jak ematea erregeari, ez ba? Saiatuko gara hori egiten? Alfilak hartzen dugu eta zein da mehatxua? Urrengo jokaldian, alfila F laura mugitzea xake matemanez. Hemen aukera ezberdina daude. Dorrea bai peoia jan edo beste F zutabea izan ezik beste nonora mugitzen badu, adibidez ona, bardin da gu jan alizatea dorrea, xake mate emango dugu horrez ba, gauza berdina, peoia jaten badu, guk xake mate ematen dugu F laban, beraz, badirudi, xake matea zaielteko jokaldia dela F8an xake matea, ez ba? Baina orduan zer gertatzen da? Dorrea jan aldugula eta egongo garela diagonal berdinean. Esan dugu erregeak ez duela nora joan, beraz, F8ko dorrea zerekin jan beharko dugu? Peoiarekin. Eta peoia ze piezatan bihurtu aldugu? Bai erregina batean, baina baita ere alfil batean. Eta apurtxoa kuriosoa da, amaituko genduke partida 3 alfilekin, horietako 2 lauki beltzetatik doaz, eta xake eman diogu, eta erregeak ez du nora joan. Beltarik eta bat. Vale. Vale, peoia ez balego. Peoia ez balego, xake mate emaneko genduke horrez ba. Baina peoi hori dagoenez, gauza apurtxo bat aldatzen da. Baina, nahiko errez ikusi daiteke usten dut. Erregea B7 laukia apoiatzen duenez, xake mate hori izango da. Eta nola eraman dezakegu B7ra erregina? Lauki honetatik edo 7. hilarako edo zen laukite. Baina zer gertatzen da? Erregina 7. hilara mantzentzen badugu, itoa dela, ez ba? Peoia hau ezin da mugitu aurrekaldean peoi zuri hori duelako, eta peoi hau ezin du jan errege beltzak defendatua dagoelako orduan. Zein da jokaldia? De bostera mugitzea, xake da, baina xake ez balitz ere aukera bakarra beltze dutena da peoia jatea, eta orduan B7an xake mate ematen dugu. Konturatu, dorrea, zaldiak defendatzen duela, beraz, erregea kartzela batean moduan dago, eta oso mugimendu gutxi ditu. Xake mate izango da, zaldien jaken bidez. Orduan, pista hori eman eta gero, kapazak garen erantzun aurkitzeko, lehenengo xakea hemen dator, beltzek zaldiaren jaka dela eta jokaldi bakarra dute, dala erregea deirura eramatea, eta orain, lauki hau, elauko zaldia kontrolatzen du,
dorreak ze zutabea, nun eman barko diogu xakea errege hori, zaldi honekin, F lauan ez ba, xake eman diogu, zutaba dorra kontrolatzen du, lauki hau zaldi batek, eta bi lauki hauek erregeak. Lortu dugu berriz ere, xake ematea. Vale, hemen errega oso atrapatua dago, beraz, urten dut, zailtasun larri barik, ikusi barko gendukela, dama de bost, jake da, dorra defendatzen jarraitzen dugu, errea gertu nora mugitu, alfila jarri behar du erdian, eta orduan zer jan beharko dugu, dorrarekin ez ezta, dorrarekin janda, eskapatu egin algara, erreginarekin janda, xake mate. Orduan, bueno, aprobetxatuko berriz ere esateko, hemen egia da, dorrarekin janda, partida irabaziko dugula oso errez. Baina gogoratu xakean, bete alegindu behar garela, denbora guztian jokaldi honen aurkitzen, beraz, xake matea badugu jokaldi batean, beti izango da hoberena, jokaldi honen egitea eta partida lehenbailen irabaztea. Vale, ikusi, kuriosoa. Dorre bi hauek daude oztopatuta bi peoiengatik, baina erregea hor dugu oso urran eta paret bat moduan egiten diote errege baltzari. Orduan, nola eman dezakegu xake mate. Zaten badizu dala dorrarekin peoia hori janda, ez egitua, baina preparatu egin beharko du jokaldi hori. Eta zelan preparatzen dugu, peoia horreratzen dugu, xake ematen diogu, jokaldi bakarra errege baltzaren txat, H boltera mugitzea eta orain bai. Peoia jan dezakegu, xake eman diogu, H zutabea dorra kontrolatzen du eta G zutabea erregeak. Bueno, ariketa kurioso hau eta gero, bideoa hemen utziko dugu.